Egunon, ongi etorri, Aitzol Udal Euskaltegira. Aurten, lehengo urtekoa arrakastatsua izan balimazan Euskaltegian izandako datuak, datorren urteko edo aurtengo aurreikuspenak ere onak dira, ez? Iazko 150 bat ikaslek jarraitzea erabaki dutelako eta badira gutxienez beste 50 bat ikasle berri. Beraz, iazko datuak parekatuko ditugulakoan bagaude eta agian baita ere gainditu. Gainera, adierazi matrikulazio epea irailaren 22 arte zabalik egongo dela, beraz, oraindik ere badela aukera, ez? Uztaileko inkesta soziolinguistikoan arabera, euskarak 223.000 hiztun irabazi ditu 25 urtetan, ez? Beraz, euskaldunon kopurua goruntz doa eta datu horretan, euskaltegiek paper oso garrantzitsua jokatu dute, ez? Euskararen mantentzean eta hedapenean. Emaitzak bi alderditan neurtu behar dire. Bat, zenbat jendek eman duen izena, zenbat bukatu, jendea guztua bukatu duen edo, eta bigarrena, titulitiz garai hontan, titulazioak dira eta ez dira. Orduan, bi titulu mota dauzkegu batzuk, hemen bertan, euskaltegien bertan, ematen direnak, bat, abi eta be bat, oinarrizkoenak, eta beste batzu balio ofiziala edo administrazioan edo zenbait lanpostutan eskatzen dienak. B2, C1 eta C2. Orduan, azken hauetan, B1 aurkeztutako ikasle guztiek gainditu zuten, 15-etik 15, bere zenbaitza pozgarria, eta C2, 20 ikasletik 15-ek ata zuten C1 markatu, C1. Orduan, ega edo hirugarren maila edo baliokidea. Orduan, gustoak gehatzeko modukoak. Aparte, A1 eta A2 eta B1 euskaltegiak berak ematen du agiria, aitortza hori edo. B1-eko ofiziala da. A1 eta A2koa ez da ofiziala da, rekonozimentu bat, zertan nahi da eta bidea nahi dela, ez da. Orduan, kaso hontan, A1-ekoak eta A2koak ere izan dira azterketa egin dutenak eta agiri hori lortu dutenak, eta hoiek diru laguntza ere izango dute. Eta diru laguntzei dagokionez esan behar da, nik uste dut ondo lagunduta daudela. Alde batetik matrikulatzeko edo izena emateko udalak laguntza handia ematen du. Tolosakoen kasuan, erditik gora egintzat, matrikularen erditik gora. Orduan, abek, esango dizuetu hain, diruz laguntzen du gehienez, noski. A1-en 125 euro jaso litzake, A2-en 175 euro, B1 lortu ezkeo 550 euro, B2 lortu ezkeo 200, C1 150 eta C2 lortu ezkeo 100 euro. Horretaz aparte esan behar da, aigea titulazioa gora, titulazioa bera, kontua ez dela dena. Jende asko etortzen da, titulorik beharreztuena, eta euskara ikasi nahi duena, besterik gabe, hemen bizi dalako, familiarekin hitz egin nahi duelako, lagun artean, Euskal Herrian bizi dalako. Orain duzu aukera, ongi etorri euskarara.